Bueno, gaur Elizarentzat da Nochevieja bezala. Liturgi urteari amaiera emanez, Kristo erregearen jaia ospatzen dugu gaur. Eta Kristo erregea da gure historiaren erdi-erdiko muina, beraren ganagoaz. Zer da erregea, Kristo erregea? Errege izatea ez da hori, koroi batekin edo gaztelu batean, ez. Guk ikusten dugu Kristo erregea, baina gurutzean. Han paratzen da INRI. Jesus Nazarenus Rex Judeorum. Jesus Nazaretarra judutarren erregea. Behar bada guk ere soldaduekin eta lapur gaiztoarekin pentsatzen aldugu jainkoa errege izateak boterea erran nahi duela. Baina hori ez da. Are gehiago. Ez dugu erraten jangoikoa ahal guztiduna dela? Zer erran nahi du erregea ahal guztiduna? Guretzat, zein dira erabili gehien hitzak? Nik agindu eta euki. Bai? Guri gustatzen zaigu, hori, nitaz pentsatzea, agintea eta edukitzea. Eta jangoikoak horrela izanen lizateke, ateoak arrazoia izanen lukete. Jainko horrek ez lioke tokirik utziko gure askatasunari. Baina jangoikoa, gure jangoikoa, Jesusen jangoikoa, ez da horrelakoa. Eta ateoek ukatzen dutena sasi jainko bat da. Jainko txiki bat, geure neurrira egina. Jangoikoak ezin du nik hitza erran. Jangoikoak beti guk erraten du. Ezin du ez da ere agindu hitza erran. Beti zerbitzatu. Edota ezin du eduki eman baizik. Horregatik ikusten dugu Kristoren agintea gurutzean dago. Kristo erregea da azkenean bere bizia zugatik eta nigatik denongatik eman duelakoz. Kristo erregea ospatzeak ordun da, erratea guk. Bakarri pentsatzea komunitatean. Elkartu egitean gauzak. Guk ere eman behar dugu eta ez pilatu. Gure bizia berak bezala eman. Ez agindu. Ez da gure iritzia inposatu, eta ni izateaz ahaztu, eta gu izatean pentsatzen hasi behar dugu. Horrela gu ere errege izanen gara. Mezan beti daude piztuta kandelak. Haiek argia eta berotasuna ematen digute. Baina hori egitean gutxitzen ari dira, bai? Bere izatea da argia eta beratasuna ematea, baina pixkanaka gutxitzen. Hori Jesusek egin zuen. Errege izateko bere bizia eman baizun.
Guk ere fedearen argia eta karitateren berotasuna eskaini dezagun, geure denbora eta geure bizia emanez, kandelak bezala, Kristo bezala. Gaur, Kristo erregaren mailan biltzen gaitu, bere hartzain jarrera, bere zerbitzu gogoa, bere maitasun gozoa geure egin dezagun. Eta egunen batean, bere leial jarraitzen saiatzen diren guztiak, amaigabeko mailan bilduko ditu zeruko erreinuan, berari aintza eta gorespena.